jarraitzea ere, aragokionez, Araba erdi aldean eta hegoaldean egingo du bero handiena larunbatera arte, 35 eta 40 gradu artekoak izango dira temperaturarik beroenak. Bizkaian eta Gipuzkoan berriz kostaldea eta barnealdea bereizi behar dira. Kostaldean temperatura 28 eta 30 gradu arteko izango da eta barnealdean espero dute temperatura 35 gradu ingurura iristea. Nafarroan ere gor jodun, beroak alerta gorria ezarri dute herriberan esaterako eta larunbatera arte temperatura beroak izango direla ohartarazi diete herritarrei. Krisi batzorde bat ere eratu dute prebentzio neurriak ahalik eta azkar martxan jartzeko. Arratsaldeon guztioi, eguraldi onarekin batera ugaritu egiten dira Afrikatik irten ohi diren ontziak sarri jendez gainezka eta baldintzak kaskarretan. Horrela ekainaren 6an abiatu zen Aita Mari Balearretatik Mediterraneo itsasora eta abiatu zenetik 2 erreskate lan egin dituzte jada. Hain zuzen ere Aita Mari erreskate ontziak 11 pertsona erreskatatu zituen atzo goizaldean hondoratzea zegoen txalupa batetik Mediterraneo itsasoan goizean goiz jaso zuten abisua eta handik ordu betera topatu zituzten. Gaur goizaldean beste 17 lagun hartu dituzte. Libiatik abiatutako 17 errefuxiatu dira erreskatatuak eta Libiako kostazainengatik ihesean zirela aurkitu dituzte. Lehen abisua goizaldeko 4:00 aldera jaso dute eta ia 2 ordu behar izan dituzte txalupa zegoen lekura iristeko. Abisua jaso dutenean 100 pertsona inguru arriskuan zaudela ohartarazi diete erreskate ontziko kidei, baina ara iritsi direnean ohartu dira asko Libiako kostazainen ontzian eraman dituztela. Txalupan zihoazen beste errefuxiatu batzuek, baina uretara jauzi egin dute eta azkenan Aita Mari erreskate ontzian hartu dituzte. 17 urtez Gasteizko Ibaiondo auzoko familiei zerbitzua eskaini ondotik datorren ikasturtean behin betiko itxiko ditu ateak Txantxangorri aurreskola publikoak, aurreskolak partzuergoak eta Gasteizko udalak hartu dute erabakia matrikulazioaren jaitsiera argudiatuta. Harridura eragin du erabakiak langile zein familiengan egun batetik bestera jakinarazi dietelako ikasturtea amaitzear delarik, baina ororen gainetik ezinegona eta tristura sorrazi die itxierak. Erabakiaren aurkako sinadura bilketa bat hasi dute eta protestak ere baiala kontatu digu gertaera Zurine Masantza aurreskolaren koordinatzaileak. Genuen espero, egia esan, badaramagu urte batzuk matrikula oso basuarekin, baina poliki-poliki, nahiz eta familia gutxi izan, aurrera egin dugu. Gu pena handiarekin hartu dugu berria, hemen 4 hezitzaile gaude, gehi udaleko langilea, 3 hezitzaile finko gara eta daramagu hemen 9 urte elkarrekin lan egiten. Orduan hau da gure bigarren etxea. Eta hezkuntzarekin lotuta hezkuntza akordioa ez dago zalantzan. Horixe da astelehenean sinatzaileek eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuekin bildarratzeek, hezkuntza sailburuorde Begoña Pedrosak eta administrazio eta zerbitzuen sailburuorde Xabier Aizpuruak egindako bilkuratik atera daitekeen ondorio nagusia. Apirilean EAJak, Euskal Herria Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosik izenpetu zuten akordioa eta etorkizuneko hezkuntza legearen oinarriak ezartzarekin batera aldian itunaren jarraipen batzordea biltzea ere adostu zuten. Aste honetan elkartu da lehenengo aldiz eta balekoa izan da maiatzaren 11an publiko egin zen ikastetxeen sarea antolatzeko eta planifikatzeko dekretuaren zirriborroaren harira sortutako tentsioak baretzeko. Ikoitzarrese Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak heldu dio gaur gurean gaiari. Helen honetan hezkuntza akordioa garatzeko jarraipen batzordea bildu zen, bertan hezkuntza saileko ordezkariak Bildarratz sailburua buru eta baita akordioa babestu genuen 4 alderdiok bildu ginen, eta nik uste dut bilera hori oso modu honean joan zen bilera bat izan zela, eta iruditzen zait ere oso albiste positibo bat atera genuela 4 alderdiok bilera horretatik, eta izan zen 4 alderdion konpromisoa berrestu genuela, sinatu genuen hezkuntza akordio horren alde. Osakidetzako sindikatuek manifestazioa deitu dute ekainaren 26ako Bilbon lehen arretaren egoera salatzeko. Hautsak hartu zituzten Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuaren berbek joan den astean aldaketak kultural batez ohartarazi zuen Osakidetzako langile faltak eragingo dituen arazoi aurre egiteko. Satxe Euskadiko erizainen sindikatuko ordezkaria da Gabriel Perez eta berarekin egin dugu konexioa eguerdian gaiari heltzeko. Izan ere Sagarduik iragarritako berrantolaketaren harira mobilizazioak bertan bera uzteko deia egin die sindikatuei. Dioenez, ez delako egia Osakidetza eraisteko planik dagoela. Halaxe iritzi die adierazpenoi Perezek.
ez da egia, esan duena sagardui zailburuak, ja ordutegiak laburtzea, gure ustez ja murrizketa bat da, lehen mailako arretako ordutegiak urtero, azken urteetan batez ere murriztu egin dira, eta hori arretaren kalitatearen aurka doa, ez? Herritarren arreta baldintzatzen dute guztiz, eta pentsatzen dugu ordutegiak murriztea, zerbitzuak ixtea, bai dela murrizketen estrategia bat. Orduan ez gaude ados aurrera eramaten ari diren neurriekin, ez? Lan arloan ez behar bat heldu behar diogu orain Basoko langile bat hilda Idiazabalen. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak azaldu duenez, istripua goizeko 11etan gertatu da Idiazabaleko Urtsuaran auzoko pinudi batean. Langilea enborrak garraiatzeko makina batean zegoela, pinu bat gainera erori zaio, eta kolparen ondorioz hilda 59 urterekin. Laben zenbaketaren arabera, aurten lanean zegoela hildako 58. langilea da Idiazabalgoa. Aurrekoa atzo bertan hil zela dio sindikatuak tuteran, initinere 26 urterekin. Basointzan aritzen diren langileen artean istripu gari izan ohi dira, eta sindikatuek salatu izan dute lanaren beraren arriskuarengatik, ez ezik, arlo horretan ari diren langile batzuen esperientzia faltagatik ere badela. Aurten Euskal Herrian ez da inorril sektore horretako istripuetan, baina 2021. Urtea bereziki beltza izan zen 6 langile hil baitziren, beti ere laben zenbaketaren arabera. Lerroburuekin bukatzeko berriz nazioartean Eskoziako lehen ministroak independentziaren aldeko kanpaina abiatu du eta esan du bidea aurkitu behar dutela legezkoa behar duen erreferenduma Londresen baimenik gabe ere egiteko. Nikola Sturgeon Eskoziako lehen ministroak independentziaren eztabaida agenda politikoaren erdigunera ekarri nahi du berriz ere. Behin COVID-19 pandemiaren unerik okerrenak gaindituta, agintariak arreta urteotako beste aferarik garrantzitsuenera bideratu nahi du, eta horregatik abiarazi du erresuma batutik ateratzearen eta horri buruzko erreferendumaren aldeko kanpaina. Adierazi duenez, independentziaz hitz egiteko garaia da. Eskoziako lehen ministroa herritarrak konbentzitu eta balizko bigarren galdeketa irabazteko tematuta dago, eta haren gobernua jada hasi da horretarako lan egiten. Sturgeonek uste du Eskozia 2014an baino askoz ere prestatuago dagoela independentziarako eta ideia horri indarra emateko. Jakinarazi du gaurtik hasita erresuma batutik ateratzearen aldeko argudioak bilduko dituen dokumentu sorta bat aurkeztuko diela herritarrei Eskozia berri bat eraikitzen izenekoa. Hala, balizko erreferendum horretarako bideak argia dirudi alderdiak asko urtarrilean jakinarazi zuen, bide horriaren arabera Eskoziako gobernuak bigarren galdeketa egiteko lege proiektua aurkeztuko du parlamentuan, datorren urte amaitu aurretik bozkalekuetara deitzeko. Lehen ministroak ez du egutegi horren berri eman, baina esan du datozen asteetan emango diola eguneraketa garrantzitsu bat Eskoziako parlamentuari. Eta lerroburuak horrela direla, asteko besteko hitzordu garrantzitsu bati heldu behar diogu. Jarraian astelenean hasi zen makina erremintaren 2 urtekoak Barakaldoko bekeko 6 pabiloi hartzen ditu. Aurreko edizioak 52.000 bisitari bildu zituen, eta antolatzaileek 31. edizio honetan kopuru hori gainditzea espero dute. Gainera, bertaraturiko enpresek diote azokak beharrezkoak direla, balio handiko produktuak saltzeko garaian aurrez aurrekoak ematen duen konfiantzan, ordezka ezina delako. Barakaldon bertan daudan Arbe lankidea aurrera. 4 urte geroago pandemiaren etenaldiaren ostean bueltan da makina erremintaren nazioarteko azoka. Mundu osoko 28 herrialdetako 1.456 enpresa erakusketari baino gehiagorekin ireki ditu ateak Barakaldoko bekek, eta bertan hemen ikusi ditzakegu 3.400 makina zerbitzu edota berritasun baino gehiago. Horiek ikustera bertara gerturatu dira mundu osoko herritarrak milaka bisitari izango dira hemen astelenetik ostiralera, eta azoka honen 31. edizioa dela azpimarratzea garrantzitsua. 61 urte bete ditu aurten makina erremintaren nazioarteko azokak, eta mundu osoko enpresaria gerturatu dira ona, baina gehienak euskal herritarrak. Euskal Herriko hainbat enpresa ikusi ditzakegu hemen atzean, Gurutzpe, Ibarmia edota Danobat enpresak ditugu, horien postuak ikusi ditzakegu hemen atzean, eta euren aurtengo makinaekin etorri dira
erakusleio bezala erakustera bertako herritarrei edota mundu osoko herritarrei. Gogoratu, azoka, makina erremintaren azoka ostiralera arte izango dela hemen Barakaldoko beken. Euskal Herrian horren garrantzitsua den makina erreminten azoka bueltan da Barakaldoko Bilbao Exhibition Centerren. 2 urtez pandemia dela eta bertan behera geratu ondoren ekin dio jarduerari berriro bienalak. 2 urteko honek etorkizuneko industria honen erakusleioa hartuko duela adierazi du Iñigo Urkullu lehendakariak makina erremintaren nazioarteko bienalaren inaugurazioan. Ahalmen handiko herria gara, manufaktura industria lehiakorra duena, merkatu globalean presente dagoena, eta presentzia hori areagotu nahi duena. 2 urteko hau da horren frogarik argiena. Industriaren hitzordurik nagusienetako bat itzuli da bekera. Edizio berriak 28 herrialdetako 1.400 erakusketari baino gehiago, 3.400 makina, produktu, zerbitzu eta berrikuntza baino gehiago, estatuko eta nazioarteko 230 hizlari eta gonbidatutako 300 erosle handi baino gehiago izango ditu. Datuak adierazgarriak dira eta lehen mailako industriaren erakusleioa da. Makina erremintaren azoka indarturik itzuli dela baieztatu dute. Negoziorako askotariko aukerak eskaintzen dituen merkataritza harremanetarako tresna gisa bertsiorik onena eskaintzeko. Enpresek funtzionamenduan dauden makinen edapen handia egin dute beken, jendaurreko aurkezpenean. Makina erremintak euskal industriaren DNA osatzen du. Makina erremintan Europako 3 ekoizle handienen artean gaude, eta munduko 9. gara. Sektoreak oro har bere ekoizpenaren 190 baino gehiago esportatzen du, eta kualifikazio handiko 16.000 pertsonari baino gehiagori ematen die lana. Lehendakariak esan duenez, euskal industriaren etorkizuna abangoardiako makina erreminta bada, teknologikoki eta digitalki lehiakorra dena. Makina erremintaren 31. edizioa da urtengoa eta ekainaren 17 arte ostiralera arte eskaintza handia izango da Barakaldoko beken. Eta energia prezioen larrialdiak baldintzatuta Iberiar Penintsulako salbuespenak iragan astean lortu zuen Europako batzordearen oniritzia eta beraz argindarrari urtebeteko topea ezarriko dio Europak. Jada indarrean da, ez da udanen? Iberiar Penintsulako salbuespena deiturikoa edota argindarrari topea jarriko dion Europar batzordeak onartutako neurria jada indarrean da eta gaurtik aurrera isla izango du prezioan. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa Espainiako eta Portugaleko presidenteek eskatutako 30 euroetara jaitsiko, baina kontuan hartuta orain arte genuen megawatt orduaren prezioa, neurriak faktura jaistea ahalbidetuko du. Energia prezioen larrialdiak baldintzatuta, Iberiar Penintsulako salbuespenak iragan astean lortu zuen Europako batzordearen oniritzia, eta beraz argindarrari urtebeteko topea ezarriko dio Europak. Mekanismoa asteartean sartu zen indarrean, eta gaurtik aurrera dagoeneko isladu prezioan. Lehenengo 6 hilabeteetan 40 euroko prezioa izango du megawatt orduak, eta gero hilabetero igotzen joango da, 70 eurora iritsi arte. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa presidenteek eskatutako 30 euroetara jaitsiko, baina kontuan hartuta megawatt orduaren prezioa 100 euroen bueltan zegoela orain arte, neurria faktura jaista ahalbidetuko du. Espainiako gobernuaren arabera murrizketa 1,5 eta 1,20 artekoa izango da. España y Portugal conseguimos la llamada excepción ibérica y muy pronto el Colegio de Comisarios de la Comisión acordará la notificación del mecanismo ibérico de la electricidad, es decir, el tope de los precios al gas que se usa para producir la electricidad. Lo que supondrá una rebaja de entre un 15 y un 20% de los precios de la electricidad para las familias y las empresas de nuestro país. Neurriak edonola baditu muga gehiago. Hasteko ez dira elektrizitate ekoizleen irabaziak ukituko. Jatorrizko proiektuak horrela aurreikusten zuen arren. Hala ere Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak sistemaren erreforma handia eskatu du. Sistema honek jada ez duela funtzionatzen adieraziz. Bruselak azaldu duenez 6.300 milioi euroko kostua izango du Espainiaren kasuan, eta 2.100 eurokoa Portugalen kasuan, gobernuakoitzak jakinarazitako xehetasunen arabera. Bestalde Teresa Ribera Espainiako trantsizio ekologikoko ministroak dio gasaren muga berdina izango dela Espainian eta Portugalen, eta diseinatu bezala onartu dela. Hay un elemento fundamental que queda recogido en las dos normas y es que se van incorporando a contribuir a ese ajuste a posteriori según se van produciendo las revisiones mes a mes. Neurria 2023ko maiatzaren 31 arte aplikatuko da.
Bestaldetik udane, berandu eta uste baino garestiago, baina aurrera doa Bizkaiko golkoa zeharkatuko duen itsaspeko kablea, ez da? 2025 amaitu nahi zuten itsaspeko kable elektrikoa, baina orain Espainiako eta Frantziako elektrizitate sareek aitortu dute 2027 amaituko dutela edota horrela aurre ikusten dutela. Horrekin batera aurrekontua 200 milioi euro handitzea erabaki dute 1.750 milioi eurotatik 1.950 milioi eurotara handitzea erabaki dute, eta diru horren 130 Europako batzordeak jarriko du interes komuneko proiektutzat baitauka itsaspeko kable elektrikoaren proiektua. Gainontzeko 153 kopurua Espainiako elektrizitate sareak jarriko du eta 127 berriz Frantziako elektrizitate sareak. Kableak dagoeneko badu Bizkaiko Foru Aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Frantziako gobernuaren oniritzia, baina une honetan Espainiako trantsizio ekologikorako ministeriaren ingurumen baimenaren zain daude. Bizkaia eta Frantziako Akitania berria lotuko dituzte kable elektrikoek eta gero handi konektatuko dira Iberiar penintsulako eta Frantziako sare elektrikoetara. Eta itsaspeko kable elektriko honen bi helburuak dira bi lurralde horien arteko lotura elektrikoa 2008 megabatetik 5.000 megabatera handitzea, hau da, ekoizpen gaitasunaren 3%tik 5% igarotzea. Ondo da udane eskerrik asko eta ekonomiarekin lotutako berriekin jarraikin handitu bai, baina puztu ez horrela laburbildu daiteke. Eusko Jaurlaritzak datorren urterako aurrekontuei begira duen asmoa aurrekontu edakor baten bidez gastu publikoa handituko du, beharrezkoa ikusten duelako gizarte bidezkoagoa eta solidarioagoa egiteko eta sare ekonomikoa modernizatzeko. Baina aldi berean kontu publiko sanoak nahi ditu, beste hitz batzuetan azalduta aurreko urteetan baino diru gehiago gastatuko duela, baina ez duela zerga bilketarik datorkion diru guztia gastatzeko asmorik, horren zati handi bat inflazio handiaren ondorio delako eta etorri den bezala joango delako. Horrela 2023 urteko aurrekontuak prestatzeko lehen urratsa egin du Eusko Jaurlaritzak, kontu horien irizpide nagusiak onartu baititu atzoko bileran. Bigarren urratsa aste batzuk barru etorriko da aurrekontuen oinarri izango den kuadro makroekonomikoa berritzen duenean. Pedro Azpiazu, ekonomia sailburua. Aurrekontu egonkortasuna eta iraunkortasuna zaindu behar ditugu. Etorkizun hurbilean finantza iraunkortasunaren arauak indarrean egongo baitira berriro. Horrek izan nahi du osagai publikoaren zifrak aldatzen ari diren elementuek eta bidaiari arrazoiak dituztenek ezin dutela gastu publikoa handitzeko kalkulu oinarria izan. Kudeaketa publikoaren ausarkeria litzateke. Hazkunde ekonomikoko uneetan gobernuak kontu publikoak ongi bideratzen ahalegindu behar du. Ibilgailu elektrikoa da autoindustriaren etorkizuneko apustua Energiaren Nazioarteko Agentziak aurre ikusten du 2030 munduan ibilgailu elektrikoen salmentak 20% baino gehiago izango direla. Hala ere, klima helburuak betetzeko 160 izan beharko litzatekeela uste du testuinguru honetan. Euskal Herrian Basque Volt ekimena jarri dute abian egoera solidoko bateriak ekoizteko energia trantsizioan aurrera egiteko asmoaz. Energiaren Nazioarteko Agentziaren kalkuluen arabera, egungo politikei eutsiz gero munduan ibilgailu elektrikoen salmentak 120 baino gehiago izango lirateke 2030ean. Eta iragan 2021ean berriz 110 inguru izan ziren. Hala ere, klima helburuak betetzeko 160 izan beharko litzatekela uste du. Salmenta gorantz egiten ari badira ere, Europako Batasuneko ibilgailuen 194 dira erregai motordunak. Europar Batasunak helburu gisa jarri du 2030erako 30 milioi ibilgailu elektriko izatea errepidetan, eta 2035etik aurrera salduko dire guztiak isuririk gabekoak izatea. Hori hala, iazko salmenta guztien 120arekin oraindik oso urrun egongo da mendearen erdialderako karbono dioxidoaren isurketa garbien hutsaren helburarekin bat etortzeko beharrezkoa litzateken 160. Hego Euskal Herriko datuei erreparatuz gero, aurten maiatzera arte saldutako 10 ibilgailutatik bat elektrikoa da, 11%, Europar Batasuneko batez besteko 100 berean. Salmentak 150 handitu dira urtebetean.
Orotara 1227 ibilgailu elektriko saldu dira. Jauzia handia da, 2010an 20 auto baino ez ziren saldu, eta 2016an 171. Bien bitartean epe laburrean teknologia elektrikoa edatzeko oztopo nagusiak energiaren nazioarteko agentziaren arabera bateriak egiteko ezinbestekoak diren mineralen prezioen igoera eta hornikuntza katearen haustura arazoak dira. Litioa bateria horien oinarrizko osagaia 2021ko hasieran baino 7 aldiz garestiagoa kotizatzen da orain, eta nikela eta kobaltoa ere izugarri garestitu dira. Testu inguru honetan Basquevolt iritsi da. Egoera solidoko bateriak ekoizteko euskal ekimena jarri da abian, 2027an 10 gigabati orduko edukiera lortzeko helburuarekin. Helburua jarri ditugu, argi dago zer egin behar dugun, eta deskarbonizazio eta trantsizio energetikoari ekiteko badugu tresna bat gehiago. Honen atzean Eusko Jaurlaritza, Iberdrola, CIA Automotive, Enagas, Eitino Energy eta Zik Energigune daude. Ildo horretan Euskal Herriko bi ekoizlerik handienak Mercedes eta Volkswagen etorkizunean ibilgailu elektrikoak produzitzeko pausoak ematen ari dira. Mercedesek aurreratu du Basquevolt egitasmoa babestuko duela. Bada ibilgailu ez dela Glabek eta Esekak Mercedeseko zuzendaritzari leporatu diote sindikatuei xantaia egitea enpresak proposatutako lan hitzarmena sinatzeko eta salatu dute multinazionala instituzioak presionatzen ari dela, hori gerta dadin. Alemaniako taldeak dio akordioa funtsezkoa dela Gasteizko lantegirako iragarri duen 1.200 milioi euroko inbertsioa egiteko, baina langileen ordezkarien ustez enpresa inbertsio hori erabiltzen ari da besteak beste beharrin lan baldintzak okertzeko. Sindikatuek agintari politiko leporatu diete enpresaren asmoekin lerratzea eta langileen beharrak aintzatez hartzea duela 18 hilabete hasi zituzten lan hitzarmena berritzeko negoziazioak. Zuzendaritzak apirilaren hasieran gelditu zituen elkarrizketak ibilgailu elektriko berria zein lantegitan egingo duen ziurtatu arte. Maiatzaren erdialdean negoziazioekin zien berriro. Sindikatuek baina ez dute negoziazio plataforma bateraturik osatu, ala azken berriekin ondoko bideo hau bidali digu goiz honetan Mikel Díaz de Alba langile batzordeko lab sindikatuko kideak. Gaur goizean egin dugu asanbladaren lehenengo zatia, bertan azaldu dugu ze goratan dagoen negoziazioa, nola dauzkagun puntu beltz batzuk, marra batzuk, guretzat importante direnak eta bai bai sinatzeko behar ditugunak, malgutasun gehiago ez, igorak IPCari lotuta eta bar, eta momentu hori ezin dugunez lortu, proposatu dugu asanbladari mobilizazio batzuk egitea, konkretuki aste bateko greba egitea, baina arratsaldera arte ez dugu jakingo, zer gertatuko den, arratsaldeko asanblada eta gero, ematen diguten erantzunarekin, onartuko dugun edo ez, aurrera ateratzen bada, bai UGT-ri eta bai komisionezi esango diogu, aber gurekin etorri nahi diren, eta gurekin badatoz, komitearen 80ko grebak izango ziren, eta bestela, joango gara lapela eta zeka greba horiek gehitzera, eta asanblada etorri ginearekin, horren alde egingo dugu. Gaizlatuta berriz aipatu du lerroburuetan ere 17 urtez Gasteizko Ibaiondo auzoko filmei zerbitzua, familiei parkatu zerbitzua eskaini ondotik datorren ikasturtean behin betiko itxiko ditu ateak, Txantxangorri Haurreskola Publikoak harridura eragin du erabakiak langile zein familiengan egun batetik bestera jakinarazi dietelako ikasturtea amaitzea ardelarik. Hala kontatu dugu gertaera Zurine Mesantza Haurreskolen koordinatzaileak. Gasteizko udalak eta Haurreskola Partzuergoak Ibaiondoko Txantxangorri Haurreskola Publikoa ixtea erabaki dute matrikulazioen jaitsiera argudiatuta. Langileek eta familiek sinadura bilketa bat egin dute eta mobilizatzeari ekin diote. 17 urtez, Gasteizko Ibaiondo auzoko familiei zerbitzua eskaini ondotik datorren ikasturtean behin betiko itxiko ditu ateak Txantxangorri Haurreskola Publikoa. Harridura eragin du erabakiak langile zein familiengan egun batetik bestera jakinarazi dietelako ikasturtea amaitzear delarik. Gu ez genuen espero, egia esan. Badarama urte batzuk matrikula oso basuarekin, baina poliki-poliki, naiz eta familia gutxi izan aurrera egin dugu. Gu pena handiarekin hartu dugu berria, hemen
4 hezitzaile gaude, gehi udaleko langilea, 3 hezitzaile finko gara, eta daramagu hemen 9 urte elkarrekin lan egiten. Orduan hau da gure bigarren etxea. Txantxangorri aurreskola ixteko 2 argudio eman dituzte udalak eta aurreskolak partzuergoak. Alde batetik, azken urteetan matrikulazioen beherakada eman dela eta bestetik Txantxangorri gabe ere auzoko familiek zerbitzua bermatuta dutela. Partzuergoren aldetik, gure 4 sehaskako umei bermatu diete auzoan beste plaza bat, eta ara, joango dira lehentasunarekin. Aurreskolak 34 leku eskaintzen ditu eta oraintxe bertan 7 ume daude matrikulatuta. Txikia izan da ere, lan egiteko moduan familiekiko harremanetan eta umeak zaintzeko eran denetan uste dute abantaila dela tamaina hori izatea. Uste dugu, eskola txikia izateagatik erabaki dutela hau iztea, gure eskola txikia ere oso importantea izan da auzoarentzat. Aurreskola hau itxita 24 eskola zabalik egongo dira Gasteizen datorren ikasturtean. Eta araban garela, kulturarroa ingo gu jauzi orain, azken arrok jaialdiak handitasunez ospatuko du bere 20 urteko ibilbidea, ekainaren 16-tik 18-ra ikusi jarraian zer jasoko duen jaialdiak heltzear den asteburuan. Eta gaurko kontuak horrela direla musikarekin, amaituko dugu gaurkoan ere ohi bezala. Gaurkoan, honako xea da entzungo duzuen jarraia taldea, otoi talde bilbotarraren Topuz kantarekin agurtuko baitzaituztegu, eta horrela gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.